Sarajevotik 2000 kilometro baino gehiagora, lapurtarrak, baxenafarrak eta zuberotarrak baserriko udako lanetan ari ziren nagusiki. Franz Ferdinand artxidukeren aurkako atentatuak lerro batzuk bete zituen hasieran, baina aste gutxian gerramakineria martxan zen. Uztaileko azken aste horretan, azken egun horietan azeleratu zen dena, 25.000 pertsona pasa ziren egun batez edo aste batez Baionako karriketatik trenez joateko gerra izango zen tokietara. Hasierako euforia giroa laster itzali zen. Abuztuaren 20an 47 euskaldun hil ziren Xajleruako guduan eta 75 gehiago handik bi egunera. 10 eguneko epean hil ziren ia 300 euskaldun. Eta gero gerrak irauntzen denbora guztian 6.000 bat euskaldun edo hil zirela kalkulatzen da. Ipar Euskal Herriak biztanleen 103 galdu zuen eta bi belaunaldi oso. 45 urte arteko gizonen 20% baino gehiago hil ziren. 1914ko irailean iritsi ziren hildakoen lehen berriak. Herriko alkate joaten zen hilaren senideengana berri ematera. Prentsak berriz, Frantziaren aldiko sakrifizioa goraipatzen zuen. Gu euskaldunak soldadu onak, gu euskaldunak frantses onak. Elizak asko elikatu du mezu hori. Euskalduna langile ona, serioa, lanari emana, fama hori betidanik izan du eta gerran berdin. Ego Euskal Herrian abertzaletasuna edatzen ari zenunean, frantses nazionalismoa indartu zen iparraldean. Frantziak egin zuen lan bat alargunai zaurituei pentsio emateko eta umezurtzak zaintzeko eta bajo izan da lan bat ere jendea lotzeko gero gerra ostea oso ongi kudeatu zuen Frantziak. Herri guztietako hilen monumentuak horren adibide. Ongi kalkulatu zuten zeintzezaketen frentea izan zen tokian egitea monumentuak hildakoen omenez. Benan ez erabaki zuten herri bakoitzan izen bakoitza idaztea, semeek eman diote beren odola Frantziari, eta horren lotura zuzena egiteko. Egunero ikusten ditugu, mort pour la patrie, mort pour la France, eta Frantziako bandera, eta hori beraz egunerokoa da, eta gure inkontzientean eragiten duena ikaragarria da.